Iepa! Iu, parkaitz, iepele. Eskerrik asko. Bueno, hauxe da gure txokua. Bueno, erabiltzen nahi gehan, hemen pilatzen dira proiektu ezberdinetako gauzak, materialak, hortxe da txalaparta ibiltaria egin duen garaiko bakarretila horietan txalapartak kalean jotzen juteko zeak. Hemen aipatzen dituzun afinatutako egur mota ezberdinak. Hemen bada beste instrumentu berezi bat, gare batean sortu genuna, txalaparta baino plastikozkoa tuekin eginak eta afinatu halako tutufono deitzen digun instrumentu bat. Garai bakoitzeko, proiektu bakoitzak eskatu izan dizkigun materialak. Toberak, hemen azpin, burniak. Hemen badegu txalaparta kutxun bat gutxi erabiltzen duguna, baina asko maite duguna. Eta da teilaz osatutako txalaparta bat. Hemen bada beste txalaparta zeramikazkoa. Zeramika diferenteak erabilita, zeramika beltzak, txuriak eta gorriak. Hori ere beste proiektu bateko kontuak. Hemen zintzarrik daude, ezta? Bai, hemen Irunberriko Luisek hango hartzai batek utzitako transumantziarako erabiltzen zituzten zintzarri osatzen dugu ere beste txalaparta bat. Hau beste txalaparta moduko bat. Bufa! Beste jostailu bat. Jolasteko... Hauek oihartzungo makutxo baserriko bambua dira, baina egia da idea, Kaledonia berrian izan ginen batean. Idea intzindaria hau da pixkat, ez? Formatu txikian, sortutakoak, txalapartak originala, hango idea originala hortikan sortzen da. Grabe lurraren dantzarako erabiltzen dute ritmiko oinarri bezala, baina gero Mikelek aipatzen duna makinil bezala ere erabiltzen ditugu. Eta arago, hartzeren egurrak ez, antzekotasunik ere ez iaia, baina tamainaz, hau da pixkat gure txalaparta tradizionalak ere baditugu, zarrak. Adarrak, egurra, surtarako egurra, importantia. Sentitzen duzu hemen, eraikina bera freskoa da. Horregatik hemen udaran da baien saiatzen dugu, baina negu osoa goran. Importantea tailerra, tailerra orain pixka desmontatu dauzkagu, baina makinak afinatzeko, lau urte egitera, 3 urte pasatxo. Hain zuzen, eraikin hontan, guk ez genuen ezautzen eraikin hau, baina eraikin hontan urtetan Zubeldia, hemengo negute biberoak eta zeramazkin gizona bizi izan, haik utzin zuen eta etxe hau libre gelditu zen. Orduan udalak ateazun, nolabait ere beste erabilera bat ematearen proposamen bat eduki zuten, eta konkursora atera zen pixka proiektu bat aurkeztu eta egia da, etxeak ere nahiko baldintza konkretu batzuk ditu. Orduan, guk aurkeztu egun proiektu bezala behar gendulako leku bat lanerako, beren ez bakarrik gure barne lanerako ere, beti eduki dugu nolabait ere egiten dugun lan horren erakusleio bat irikitzeko nahia, ezta. Eta pixkat honek eskaintzen zigun hori, ez bakarrik azkenean oso dituta gaude produktua aurkezten, ez da ikuskizun hau egin dugu edo pum, eta hauxe da, eta antzokian dago. Baina horren atzetik dagoen bidea guretzat gehienetan interesanteagoa izaten da, eta pixkat leku honek eskaintzen diguna da, etortzen diren bisitak edo, pixkat prozesu hori nola eraikitzen da, ez da pausoz pauso hori nola, eta pixka bat, gure proiektua hortan datza, ez da. Guk hemen lan egiten dugu, baina irikia gaude egiten dugun lan hori erakustera eta prozesu hori esplikatzera. Bau da gure gela, ikusten zuen instrumentu pila bat, munduko leku diferentetatik ekarritakoak eta bertakoak ere. Eta hemen gure hiru txalapartak, harrizkoa, bidoia
gure kutxuna eta egurra. Bueno, igual hemen ikusgai ere badezu pixkat gure partiturak, ezta? Hau da pixkat kantu bakoitzarentzat erabiltzen dugun grafia. Maiz ez da partitura ohikoen grafia, Ez, hori da. Txalapartak hori lehen aipatu duguna, ezta? Bueno, erabiltzen ditugu partitura zeak, baina gero txalaparta nola jo, hori banatzen dugu, ikusten dezute beti dago lerro bat, goran txalapartari batek jotzen duna, beran bestea jotzen duna, eta ritmikoki makiltxoak markatzen dute ritmikan, eta letren bitartez melodia, ezta? Eta, bueno, hau da pixka bat oain lantzen ari gehan, así que mengo piezatxo bat dugu izu. Egia da, leku diferentetan izan gela eta leku bakoitzak aukera diferenteak eskaini izan dizkigula. Honek aukera honenak eskaini dizkigu, daun lekuangatik, daukan espazioangatik, baino... Bizilagunak ez ditulako. Bizilagunak ez dalako, trena pasatzen dalako eta horrek badauka bere romantizismo puntua. Baina, hori iritsiko balitz, noski egokituko gineke tokatzen dalekuan. Guk hemen pixkat ordu eta laurdeneko edo hitzaldi bat, txalaparta praktikatu, pixka bat kontatu txalaparten historia, usurbilen txalapartak izan duen, edo usurbilek txalapartan izan duen garrantzia, eta hortan. Gero bestalde batetik gure hemen saiatzen dugu eta hemen lan egiten dugu, baina egia da ikuskizunen preestreno bat usurbilen egiten dugu, zutegin egiten dugu, ezta. Egin genuen Hybrid-K, japoniarrak hemen egon zirenean, Tosta, hizkuntza gutxituen inguruko proiektu bat, eta polita da, herrian integratuta ikustea, japoniarrak, eskoziarrak, eta preestrenoa hola egiten dugu. Eta orain maiatzak 15 urteet izango dela, koklea ere aurre estrenaldia edo ensaiu irekia. Ez dira emanaldiak, nolabait ere mantentzen diogu hemengo filosofiari dela prozesua erakustearen, orduan ez da ohiko emanaldi bat, baizik eta pixka bat, beste gertutasun batekin eta publikoari prozesua nola eraikitzen den hori erakusteko une bat. Nik uste dut txalaparta edo defenditzen dugun idea bat, txalaparta ez dela hain zuzen forma fisikoa daukan hau baizik eta txalaparta da jotzeko modua. Horrek egiten du txalaparta. Txalaparta jo dezakegu hor, egurrian, bidoi horren gainean, harrian, mahai gainean, alegia da, pixka bat errespetatzen baldin badugu, elkarren artean konpasa osatu, eta komunikazio hori ematen baldin bada, ezta? Eta baldin eta, modu vertikalean jotzen jarretzen baldin bada. Pixka bat guretzat referentzia hori da, mantentzea txalaparta egiteko modu hori, ezta? Gero materiala, edo zer gauzu izan dut. Ez da erresa guretzat ere, kasi batzutan nahiago genuke etiketa bat euki esateko hau da egiten duguna, ezta? Zeren askotan esaten dugu txalaparta kontzertu bat, eta jendeari egiten zaio, baina denbora guztien txalaparta da, eta esatezu, bai, baina txalapartak baditu hainbat eta hainbat rekurso egiteko kontzertu batean, kontzertu hori aberatsa izan dadin, ezberdina izan dadin. Orduan, pixka bat gure erronka da defenditza txalaparta kontzertu bat egin daitekeela, ezta? Eta, askotan txalaparta entzuten dunak eta bapatian hau entzuten dunak, agian ez du lotzen txalapartarekin konkretuki, ezta? Baina, bada txalapartaren parte bat ere, ezta? Orduan, etiketa, herri musika, txalaparta, hor mugitzen gara. Musika organikoa, beste batzutan definitu izan dute, eta egia da, hauxe da, bambu zati batzuk, harri zati batzuk, egurra, orduan, etiketak hor da. Hau bidoi bat, beste gabe. Bez uste, bidoiak asko daude, baina hau berezia da, ez? Kostata topatuta, baina... Topatuta kasualidadez. Kostata beste bat topatzea iguala. Oida, kostata, oida.
Ez, hau bakarra, bai, eske. Baina, egurra bakizu, arbela, granito, harria, egurra bakizu, aritza, ez da, baina plastikoa, ze esatezu? Urdin bat, ez dauka, eta saiatu beha hemen baditu, ez dakigu nola lortu beste iguala da plastiko bat. Bakarra dizu, bai. Bai dugu bestia, baina ez da berdina. Hainbeste grabazio ditugu, oain diskoa aurkeztu dugun honetan, ez da, prozesu horretan hainbestetan sartu da trena. Ja maketak entzun eta pixka faltan botatzen gendun, diskoan esaten, nunbaiten sartu beharko dugu. Eta azkenen horko iskin hortan grabatu gendun pieza bat, pixka bat kokatuz, nun sortua dan eta nun sonoridade hori ere integratu nahian. Oso bereak dituen ezaugarriak dire. Ez dago beste instrumentorik horrela partekatua jotzen dena, bata bestearen osagarri izan behar duna, modu vertikalean jotzen dena, ezta. Baditu ezaugarri batzuk, edonork ikusita esaten duela, hori zerbait ezberdina da, ezta. Egia da, atzerrian ez dutela lotzen Euskal Herriarekin zuzenean. Zerbait hain oinarrizkoa, hain organikoa, primitiboa, ez dakit nola esan, agian gehiagotan lotu izan dute, zerra afrikar instrumento bat eta ez, euskalduna da. Eta guri aitzaki ematen digu beti ere, Euskal Herriaz hitz egiteko, instrumentuaz hitz egiteko, txalapartaren atzean dagoen jarrera. Eta, gu zentzu hortan oso eskertua gaude txalapartari, ez da? Gu saiatzen gara txalapartari aportatzen, egunerokotasun edo lan horren bitartez, baina egia da txalapartak askoz gehiago itzultzen digula guri zentzu horretan, ez da. Hemen dago denetik. Bida, hau adibidez da, hauxe Suedian egon ginen garaian Jendinkarna, garai baten oso ezaguna izan zanengo talde bat, eta hau da, plastiko tutu bat bestik ez da, eta egurrezko bokila bat jartzen jote, zuloik ez du, baino harmonikoekin funtzionatzen duen flauta. Hau txuntxun bat, ondo ezaguna da. Denetik egongo hemen, armak. Gero hauxe da Laoseko instrumentu bat. Japoniarrak ez da, oparitu ziguten. Jode, ez da guatzen ez. Bai, beste flauta bokillakin. Gustatzen zaizkigu, txalapartaren jatorria ere lan erritmotik eratorritako instrumentoa da, ez da? Eta horretik bereziki gustatzen zaizkigu lanerako erabiltzen diren tresnak. Adibidez, hauxe edo... ekarriko dut, hementxe. Adibidez, sega, ez da? Badia lanerako erabiltzen diren herramienta, baina balio dezaketenak ere. Honek gainera, garai batean bazeukan besteka... Bai. Hau ere, hauxe. Join behar da, jakin behar da jotzen. Baina, bai. Hau ere gaina, Silexeko tema batian. Tango para ballenas izan duen tema batian. Azaltzen da. Hau da, Mongoliatik ekarritako bidai batean, Mongoliatik ekarritako morinjur, edo oso instrumentu polita. Hau da, gaina, historia dio, zaldun batek, zaldia hilda geho, zaldia izion maitasunak bultzatuta sortu zula instrumentua. Eta erabilizula ezurrak struktura egiteko, hori da, taiatu zula zaldiaren burua. Nahiko, museo bat ikusi nahi bada, hori, herri txokora edo Beltranen, hau ja da, pixka bat. Ara, trena, horrak atzen. 20 minutu ditugu beste trena pasartu.